Gurekin dugu esan da bezala, Xavier Rolano, diputatu nagusi izateko auta EH Bilduren izenean beti ere. E, Olano jauna, Arratxaldeon? Arratxaldeon, bai. Ongi torri azpien barrara. Segur asko asko ketzaitu ezagutu orain arte, baina altzoko alkate izan zara, eta batzar nagusitako kide ere bai, zenbait agintalditan, eta lau, umeren aita ere bai, hori ere esan berra dago. Horrek berlanak izango ditu. Bai, bai, baditxo, baditxo. Nozatxo bat, eh, azken aldian, Kazetari somatu dugu alako urduritasun puntu bat badagoela ealderdietan. Peperen, Euskadiko Peperen baitan, arazoa izan dute. PSR-en baitan ere bai gazte izan gaur jakin dugun bezala eta bertako alkate gai izan behar zuena, dagoneko ez da, bere kargua edo hautagaitza utzi egin duelako. EH Bilduren barruan somatzen duzue hautezkunde urtea dela? bai, ba, hautezkunde urte dela nabaritzen da beti, baina ez dugu hainbesteko urduritasunik izaten. lekoi hiedenetan, hautagaiak, e, karguak, e, bete edo hartu nahi izaten dituzte. Gurean, e, justu alderentzikoak gertatzen da, inorkestu hartu nahi izaten. Beraz, batzuk izaten gara, e, nolabait hortara erdi behartuak e, joaten garenak. Hori galdetzera, nioan e, zure kasuan nola izan zen orduan, e, proposamen egin zizuten, eta ez zenuen ez ezkorako e, aukerarik ikusi? Bueno, e, Proposamena egin zidatenetik oso garbi neukan nere erosotasunari begiratuta asko zer oso ardura horietatik kanpo. Baina bestalde, bizitza osoan e, pentsatu ditudan ideiak, e, landu ditudan ideiak, esaten zidaten, e, alegina eman behar dudala eta behar bada nik eskaini dezakena mm, olako leku batean da eman korrena beste inoan baino. Eta horregatik azkenean e, baiezkoa erantzutea pentsatu nuen. Eta biziko lerroan, politikako lendabiziko lerroan egoteak baditu bere ardurak ere, aipatu dut Peperen eta Peseren baitan arazoak dituztela, barne arazoak, ez etzarete oso e, eh, aipazaleak, da? Beste alderdien arazoak edo... <coughs> ez, bakuitzak izaten ditu... <coughs> bere txeko saltzan berri, eta beste e, eh, behatza begian sartzeztet uste den ikariketarik egokiena, e, eh, bakuitzak etxeko lanak ondo konpondu ditzala eta nahikoa. Esan da bezala ematen du zuen koalizioan, alako giro barea dagoela, ur bareak daudela, baina eliskara hundia izan da, azken orduotan lehen dakariarekin, kutsabank hauzia dela eta zertu zuzateko? Bai, e, badirudi beste argudi horik edo beste arrazoi berik ez dagoenean dena eta da, ba, edo betiko argudi horri heldu zaiola, ez? Oitua geunden orain arte pepetik batez ere besterik ez aukatenen beti e, nolabait e, formula hori ateratzen zuten eta oraingoan harri garria balin bada ere gure ustez justifikazio horik ez daukena justifikatzeko. Hau da, eh Kutxabanken emandiran kaso ilun hoiek, hor dauden soldata izugarri horiek hori justifikatzeko, beti ere, dena eta da ateratzea, ez da guzti e, oso zuzena denik. Gipuzkako hogasun zuzendari dari izan da, diru kontu ez, diru kontu publiko ez, asko dakizu, kutsabanken eginden e, diru erdi publikoaren erabilpena zure ustez, ez da etikoa izan? Baldin eta... Dioen, <coughs> itxura den bezala, baldin eta e, egia bada, kutsabanketik, eta entidea finanziero batetik, 6.000 euro hilero eroman persona bati, ez darrez eta aurrez egin omen dituen balizko zerbitzuen truke, hori ez da etiko, ez da zuzena eta ez da garbia. E, bestalde, zuek, e, presoen e, e, bideratutako dirua eta horrein hauzitan dagoena, horri ikusten diozu etikoki eta herritar e, guztien begiratutik begiratuta alako pegarik edo? Ez, hori e, politika sozialetik ematen dien diru laguntzak dira, ez dira zuzenki e, izendunak edo nominatiboak ezertarako beharra duten eta garraio eta bidaioiek egiteko beharra duten pertsonek eskatu egiten dute eta deialdi publikoen batzun barruan ematen zaie. Oso desberdina da ez da zuzenean batei eta eskutuan jarritako diru laguntza bat, baizik aurreko entutan isla dutena, arau batzu jarraituz eta beti eri baldintza batzuk betetzen dituzten entzat. Uste duzu beraz, e, paite ez duela izango e, biderik e, urkejo jaunaren salaketak? Ez Lehen ere behimaino gehiagotan hori epaitegietan salatu izan da, eta beti kontsideratu izan da politika sozialeko laguntzak direla. EH Bilduk e, hauzi asko izan ditu azken lau urteotan, agintean, gipuzkoa mitzat, agintean egon den e, lau urte hauetan. Horietako bat, fortuna hundien gaineko zer gai izan da. Horri haipu egin aurretikan, faltsiani zerrenda. Badira Euskaldunak, badakiku, Eta Gipuzkoarrak ere bai, eta zuk zerbait badakizu. ezak dakiz zen bateraino hitz egiteko moduan zaren. Bueno, e, badakit, datu desente ditut, e, <coughs> ditudan datu guztiak ezen ditut esan, baina bai esan dezaket, e, asera batean, faltsian izarren da iritsi zenen Gipuzkoako foro aldundira, dira, iruro eta <coughs> zortzi pertsona zirela. Gero, pertsona hoien eh, ondorioz eta bikoteak eta enpresak eta tarteko zerrenda hori pixkat haunditu da, baina denera, laro gehi pertsona inguruta zareko gineateke, eta mm, guzti horiek banan-banan deituak izan ziran, zitatuak izan ziran, ogasunera, etorri eta <coughs> jasotako informazio horren berri eman zezaten. Urduan, e, nolabait, hogasunak mm, zorrotz jokatu zuen, eta pertsonei guztiak, ordaindu du behar zuten, bakutsari zegokiona, bere isun, bere gainkargu, eta zenbateko guztiekin. Gaina, esan dezaket, bataz beste gutxi gora bera, eun mila euro ordaintzera iritsi zirela pertsona oiek. Horrek esan nahi du, gipuzko arrek, gipuzko arrok, zema diru birrez uratu dugula? Ba, zazpi milioi pasatxo, faltsiani zerrenda horretatik. Eta baita ere, esan dezaket, e, ikusi dudalako zerrenda, e, gehienak, enpresariak direla, eta bere garaian, beraien arrazoien gatik, e, depositoiek edo kontuoiek suizan zeuzkatenak. Eta hori da, hain justu ere, faltxean da horren bitartez, e, jakin ahal izan duguna, ez da gindiz e, etorkizunean behar bada, izen horiek emateko moduan izango zaren, edo behar bada beste modu batera agertuko diren, nola nahi ere ez legoke jakitea batera gaizki, gipuzkoarrek zeintzuk aritu diren iruzurrean, ze zue gainera iruzurraren kontrako borroka horretan kokatu duzue, faltxean izarren datik ataratako dirutza ez da? Bai, niri gustatuko litzetak gauza asko esatea, uste dudalako gipuzkoako gizarteak eta euskal gizarte guztiak gauza jakin behar ditula. Gertatzen da, nire ardurak eta nire gainetik dauten arauak ez dutela baimenik eta aukerari guztien gauza asko esateko batez ere datu pertsonalak direnean, baina bai datu estadistikoak eta datu orokorrak. Eta zentzu hortan, nik esan dezaket, guk iruzturaren aurkako erregistro bat ere egina daukagu, nolabait arrisku bereziko zergadunena, eta horren baitan, faltzian antzeko edozein zerrendatan, hori zehatz eta zorostasun osoz begiratzen dugula goitik bera. Estaduan ez da horrela egiten, eta bere garaian, araban bizkaian ere, zalantzak izan zituzten hola egin edo ez egin. Azkenean, gipuzkoa izan zen hontan aintzindari, zorrotz jokatuzun, eta nik uste, territarroiek e, zorostasun hori eskertzen dutela. Orain bai, eh? fortuna hundien gaineko zerga. Dagoeneko Markel Olano autagaiak, e, autagai jeltzaleak esan du, hori bertan bera utziko duela alba du behintzat. E, Zer derizkiozu? Zazpimila oso ez banago, e, afektatuak nola bita Nik uste dut, zerga hori bertan bera uste, astak eri utxa dela. Astak eri dela, mm, gehiengoaren errespetotik ere. Gogoratu behar dugu, mm, Fortuna hundien gaineko zer, garen, e, zer gauri onartu izan zela batzar nagusietan, gehiengo haundiz, EH Bilduren aldeko botoekin, Aralaren aldeko botoekin, eta Peseren aldeko botoekin, beraz, gehiengo haundi baten babesa dauka. Bi, e, nolabait, ordaindu behar dutenak, oso jendea beratxa da, milioi bat eurotik gora duten pertsonak dira. Beraz, milionarioak dira eta Gipuzkoan denetara zazpi mila pertsona inguru dira. Aldiz, zer gaurren etekinak edo onurak jasotzen dituzte gipuzkoar guztiok, zazpireun mila pertsonek. Ez dakit, holano jaunak, markel holano jaunak, zesan nahi dun, eh, adibidez faltxian izarrendan daudenak ez dutela eh, ondareren zer gaur hori behar? Ez dakit, eh, gauzak evidentea dira, eta eh, nahi badugu gipuzkoan eh, gizarte justu bat egin, asko dutenak gehiago ordein du behar dute izango du hemen Marke Lolano eta berari galdetuko digu, zure Hai. zure izelean, naiz eta pentsatu izango duzuela horretarako aukerarik aurrez aurre. Nola dago oroar eta labur bada ere, hola noia eh, gipuzkoan iru zurraren kontrako borroga, oroar? E, lan asko eginez, emaitza honak lortuz, baina aldi beren esan berdut, nik nahi bezain besteko emaitzak ez direla lortzen. Zergatik, ba askotan araudian bertan uzten direlako iesbideak edo e, <coughs> zergadun batzuk zergak ez ordaintzeko aukerak eta horrek gero atzetik egin behar dan lana asko e, zailtzen du. Emaitza ona dira, laiztera egingo ditugu publiko, aurten ere, eundaka milioi izango dira iruzturra norkako borrokan agertuko diren argipuzkoan, baina oraindik badago zere eta gehiago in behar da. Dirua zeitz egiten jarraituko dugu, baina beste hildo batetik. Zuek izan duzuen beste borroka bide bat, ondakinen kudeak eta izan da. Eta hain justu ere, ikipuzkoako ondakinen konsortzioak ordaindu egin beharko ditu, zuap e, eskubideak edo, ala erabaki zuen epaitegi e, batek, ala ere erabakizue elegitea aurkeztea. Bai, e, gure ustez bat, e, suapoiek bere garaien itzartu izana, akatsi zugarria da. Ulertzeko, e, suapak kobertura indize bat da. Zuk arrisku bat balin badaukazu. Eta arrisku hori ikusten bat zuretzat kaltegarri izan ditzekela tatozen urtetan, urdun bazpare mugatu kobertura bat jartzen duzu. Euriborra, beruntz dihoanean, hain kobertura altua jartzak, ez daukainolako zentzurik, askoz gutxiago, orako kostea dutenean. Baina, egin zuten, eta behin eginda dagoenean da kontrato sinatuta dagoenean naiz dago saiatu garan hori hankazgora botatzen eta epaitegietan errekurritzen oraingoz epaileek esan du legezkoa direla. Berriro errekurrituko dugu eta ikusiko dugu azken batean Supremoak zer dion kontu hori buruz. Eta auzionene arira Juan Galparsoro Euskadiko Fiskal Nauziak esan du ikertu egingo duela eta behar bada bat jarri ere bai Euskadiko eh, justere, barkatu kipuzkako ondakinen kontra. Bai, eh, Galparsoro negin kizuna da, gauzak aztertzea eta e, ikusten baditu nolabaiteko baiteko irregulartasunak hori e, ikertzeko eskatzea, nik ez detuzte eh, gipuzkako ondakinen konsorzioaren aldetik inolako akatsik dagoenik, baina bueno, bere eginkizuna da ikertu dezala eta zerbait ikusten badu epailek argitu dezatela noski. Ulertuko zen Gipuzkoarrek, herritarrek pentsatzea edo errezelua dukitzea beraien dirua e, arraskan bera joaten ari dela neurri batean. Auzionen bueltan betiere errauskailutik hasi eta sortu den gatazka honen ondorioz ulertuko nuke Gipuzkoarrek kezkatuta egotea beraien diruaren erabilera okerra egiten delako. Baina erabilera horren erabilera oker horren jatorria ez dago legealdi honetan baizik bere garaian egintzen kontratu horretan dago. Bere garaian Gipuzkoan beharraina hondakin etzegoenean kontratu bat sinatu zen bosteun milioi euroko aurrekontua duena. Eta gaur egun irtenbide emandakioke eman dakioke erdiarekin, berreunda berroita marmilarekin. Da gutxi gora bera, ez dakit, sei karrileko errepide bat egina izatea bezala, ba Daukagun trafikorako bikarril nahiko direnean aurretik daude gastuak neurrizkanpo eginak, gainera oso lotuak eta hipotekatuak eta gero etorkizunean egia da diru publikoari etzaiola ateratzen atera beharko litzaioken zukua, baina da aurreko legealdian erabaki asko oker hartu zirelako. Naita ez berriz ere Berrizare Markelorano aipatu beharra daukat, agintzen dizut ona etortzen denean zuera aipatuko zaitugula. berak esan du erraustegia egin egingo duela beti ere albadu eta jasotzen duten 5 kopuruak horretarako bidea ematen badio. Hori bai, berak esan du beste neurri batean beharko lukeela. Bai, bueno, niretzat harri izan da berriro ere errausgailoaren mamua berpiztu izana, baina e, bere ustez hori balin bada irtenbide egokiena, ez dut gezkik usten hori planteatzea. Bakar bakarrik eskatuko nioke gauza bat, berak guri zorrozki eskatu digun bezala, errik aldeketa egitxea gure irtenbideari buruz, aplikatu dezala zorostasun bera bere buruari eta erraustegia egin edo ez egin galde diezaiela Gipuzkoar guztiei eta Markel Olanok nahi badu hauteskundeak irabazten baditzu eta Gipuzkoar gehienak nahi badute egin dezatela Gatozen beste beste azpiegitura batera bidegira nola daude gauzak oraintze bertan ze ikamika hundietarako bide izan da bidegi Bai <coughs> eta horre ere Gipuzkoarren dirua eh, mai gainean beste o, hori da hori da bideginera gertatu da hauteskundeak <coughs> gertatu eta gobernura iritsi bitartean izugarrizko maileguak sinatu dira, e, batzuk egin dira, obra zertifikazio batzuk egin dira oso zenbateko hundietan eta badirudi, adibidez, lurra desagertu egin dela. Beraz, e, zantzu argiak daude bere garaian egindako zenbait dokumentuetan, dokumentoiek faltsutu egin zirela. Hori dela eta gok informazioa bildu dugu, fiskalari eman diogu, epailari eman diogu, eta epailea ikertzen ari da. Epailak erabakiko du, baina itxura guztien arabera, horre ere, gipuzkoaren dirua, oker erabilia izan da. Begibiztan dago, eh, jeltzalekiko zuen harremana mingostuta dagoela. Asiera batean, zuek eh, nabarmen irabazitzen dituzten hauteskundeak, eta Euskalderdi jeltzaleak eh, aukera zuen eh, gobernatzeko, ez batekin beste bi alderdiekin. Uste duzu alakorik, baldin eta berrizari irabazten baitu zuen hautezkundeak eh, posibilizango dela? izan beharko luke. E, teorian, hautezkundeak irabazten duenak du gobernu osatzeko lehen aukera eta iniziatiba, eta orain lagurte ala gertatu bazen, orain ere berdin gertatu beharko luke. Ala ere, egia da, esaten ari diena da, e, naizta lehen indarrez izan, PSE eta PPekin bat egin eta gobernua hartzeko prest daudela. Mm -hmm. zaigu, bere garaian e, Markel Olano gorain lagurte batu gaitezen esate zuen. Baina uste genuen batu gaitezen hori abertzala zuzendua zegoela. Baduri orain batu gaitezen esaten diela zeni eta PSE eta PPeri. Gu nahi genuke abertzalen gobernu bat, berdin zaigu norekin, baina beti ere erabakitze eskubidea defendatuko duena. Kudeak eta neukiditzakego gure diferentziak, saiatuko gera adostasunetara eta iristen, baina horren gainetik jarri behar dugu gobernuaren eginkizun politikoa. Eta gobernuaren eginkizun politikoa momentu ontan Euskal Herrian da, erabakitze eskubidearen aldeko gobernuak osatzea. Eta jeltzalekin alakorik posible bada zuek sozialistekin akordio bat lotu zenezaketeko dutela dukita, eh, agintaldi honetan akordiore bat eh, erdietxi duzuela, beti ere eh, gizarte ikuspegiaren aldetik agintaldi ontan, akordio asko lortu ditugu guk, bai alderdi sozialistarekin, bai Eusko alderdi jeltzalearekin, eta bai eta pepekin ere. Gipuzkako batzar nagusi hogeita amabi foru arau atera dira, bi, iru edo lau indarren babesez. Gu bakarrik ezin dugu foru arau bat aurrera atera, ez dugulako gehien gorik. Beraz, gau, e, legealdi ontan, atera diren hogeita amabi foru arauetan, adostasuna lortu ditugu beste batzukin. Etorkizunean ere hori da bidea zalantzarik gabe. E, Adik gara hautezkunde osteko kontuetaz, baina hautezkunde aurretik, hau da herritarekin hitz egin behar denean eta esan behar hau egin dugu. E, Garitano jaunaren gobernuak zer egin dugu gipuzkarren aldeko? Gauza asko, gauza asko. Labur bilduta. Bai, <laughs> ba, lau, ja. bai e, nik azpin nituzke politika sozialak, e, krisi gara jontan eta pertsona asko oso gezki pasatzen ari direnean, autasun ekonomiko ondia daudenean, behar gehiena dutenei, gutxieneko dirusarrerak bermatzea hori garantzitsua izan da, politika sozialetan ez dugu inor bazterrean utzi, e, fiskalitatean eman dako urratxak, haundiak izan dira, nabarmenak, batez ere e, lena ipatu dugun fortuna haundien zergarekin, eta e, ingurumen ikuspegian, garraioari dagokionean, nik esango nuke aurrera pauso, haundiak eman dira legalde honetan, datorren hori sakondoneko benuke. Hori galdetzen ari duan, e, gipuzkoa eta zuk hartuko duzuna, e, bat, dira, berbera dira, hartu dezakezuna beto esan, eta zein ingo zenuke baldin eta zuk ere aginten du eskuetan Ba, gauza asko... Arke aurrera, ze, baim, ze, bide ikusten duzu, ze, ze tarte? Badago zerro beturik, nik uste dut, e, lehen esan dugan bezala, zenbait <coughs> arlotan egindako lana bikaina izan dela, baina egia da beste gauza batzutan guk nahi dugun helburuak ez direla lortu. E, ba, e, azpiegituren kasuan eta peajeren kasuan eta batez ere e, bidegiko zorra handi hori itzulia izateko horren finantziazioan ondi nora jungo dan, oraindik pendiente dago. Ondakinen kontuan, baimenak iritsi zaizkigulako eta jaurraritzako estopo jarri dizkigulako eta gauza askorengatik oraindik irtenbide definitiboak ez daude. Hor badago zerreginik eta fiskalitatean ere guk ezagutzen dugun esparruan aurrera pausoak eman dira, baina sozietaten gaineko zerga, oraindik dik e, iesbidez betea dago. Horren badago zeregina, eta saiatuko gea talde bikain batekin e, etorkizune lan egiten. Horroan, jauna bukatze aldera, Podemos hor dago e, erdin izkutua, baina agerian ere bai, geroz eta gehiago gainera, e, dagoeneko ezagutzen ditugu, beren buruzakia keusoratu lumiarkidegoan, eta nafarroan ere bai, zein joera uste duzu hartuko utela ute ostean? ostean. Ezkerretikan, e, behar bada e, orkastaren kontrako bide hortan zuek ere lagun izan zeitzakete, ze joera tan ikusten dituzu hauteskunde e, ostean? Hauteskunde e, ostea baino lehenago nik uste, hautezkunde aurretik hartu behar dituzela erabakiak. Gora ez dakigu aurkeztuko diran edo ez diran ere. Lehenik nik uste hori e, argitxu behar dela, e, behin aurkeste erabakiko balute, urdun emaitzak ikusi behar dira eta emaitzen arabera, ia ondorien ze aukera ematen diren. Nik uste dut, teorian behintzat, koinzidentzi desente egon behar duela. E, guk e, martxan jarri dugun politika soziala, guk jarri dugun e, fiskalitatea, esan dute jadanik gauza hoiekin ados daudela, ondakinen kontuan ere bai, beraz, koinzidentziak eman daitezke. Baina ez dezagun aurreratu gehiegi, oraindik ez dakigu aurkeztuko diran edo ez, eta bigarrenik ez dakigu, ze maitz aterako dituzten ez beraiek, eta ez beste guztiok ere beste batzuk bai, zuek beraz bildurrik ez. Oiz bildurrik ez, errespetua bai, lan egiteko gogoa bai, eta batez ere, gipuzkoaren alde, lanean jarraitzeko konbentzimentua. Xabir Olano, eskerrek asko azpen gatik eta zain du ez tarri hori, nik dudan arrazo bera duzu eta, ez tulka, ez tulka. Eskerrik asko, eskerrek asko. Bai, eskerrik asko.